Alemaniako kolonia hiria etorkizuneko mugikortasunaren topagune bihurtu da berriki egin den Polis Mobility azokaren bidez. Ibilgailu adimendunak eta batez ere jasangarriak ikusi ahal izan ditugu bertan. Mugikortasun kooperatibo, konektatu eta autonomo horrek beharko dituen teknologiak garatzen hasiak dira BRTA aliantza osatzen duten ikerketa zentroak. Gaur Teknopolisen ibilgailu autonomoek nola funtzionatzen duten eta azpiegiturarekin nola komunikatzen diren ikusiko dugu. Eta sistema horiek garraio publikoan aplikatzen dituzten adibideak ezagutuko ditugu. Eta diseinuaz ere hitz egingo dugu. Moda, dekorazioa, arkitektura edo industriarekin zuzenean lotzen dugu diseinua. Ideiak sortu eta horiek gauzatzeko bidea egiten du. Eta hortaz, edozein diziplinatarako erabilgarria da. Mondragon Unibertsitatean kontzeptu hori irakasgai bihurtu zuten duela mende laurden. Eta diseinuaren beharrak ez du indarrik galdu. Moldatzen joan da nenean, diseinu oraindik ere, gizartea gaur egun daukon erronka nagusi erantzuteko gai dela. Tresna arruntenetik etorkizuneko garraio bideetara eraman gaitzake diseinuak, naiz eta ideiak askotan errealitatetik urrun egoten diren. Ideazio fase baten zuk beti dauzkezu pila bat idea, baina gero hori benetan realista o erabilgarria izatea ez da hain erraza. Gaur Teknopolisen diseinuaren bide ugarietan barna ibiliko gara. Ea noraino iristen garen. Diseinua serieko produkziorako objektu edo obra baten jatorrizko ikuskera da. Hau da, konfigurazio mentalaren prozesua da. Diseinua tradizio handikoa da modan, dekorazioan, arkitekturan edo industriako produktuetan, funtzionaltasuna eta estetika helburu dituen neurrian. Baina diseinuaren erabilgarritasuna askoz ere zabalagoa da eta diziplina guztietara iristen da. Horretaz jabetuta, duela 25 urte baino gehiago, Mondragon Unibertsitateak bere ikasketa eskaintzen artean sartu zuen diseinua. Eta duela hamarkada bat, diseinu berrikuntza zentroa zabaldu zuen. Moldatzen joan da nenean, diseinu oraindik ere, gizartea gaur egun daukon erronka nagusi erantzuteko gai dela, esango neuke. Batetik digitalizazioa, zahartzarua, industriaren eraldaketa bera, edo aldaketa klimatikoa bera, izan daitezke, diseinutik erantzun ditzazkegun erronkak, ez? 6 esparru konkretu garatu dituzte ikerketetan. Enpresen, erakunde publiko zein pribatuen eta orokorrean gizartearen erronkei diseinuaren bidez erantzuteko. Eta ildo horiek eraman dituzte formakuntzara. Izango lirateke bat interakzioa, zerbitizazioa, baita produktu diseinua, jasangarritasuna eta inklusioa bera, eta gero produktu diseinua bera nun ardatza dan gure gradu eta masterrean, ez? Diseinu prozesuan 5 urratseko metodologia jarraitzen dute. Enpatizatzea, bezeroaren beharrak ongi ezagutzeko, behar nagusiak definitzea, ideiak sortzea soluzioak emateko, prototipatzea eta azken emaitza ebaluatzea jakiteko eskainitako diseinuak hasierako beharrak asetzen dituen. Mondragon Unibertsitatean pertsona jarri dute prozesu osoaren erdigunean. 2015-tik metodologia konkretu bat proposatzen gabitz, perspektiba integrala daukona, baina pertsonak ekartzen dituna zentrora, ez? Saiatzen gare proiektu guztietan txartatzen modu batera edo bestera, jasangarritasunen ikuspegia edo inklusioaren perspektiba edo beste. Baina gu gure erakarrita eta hemen gure testuingurura egokitzen den
planteamendu batekin gatoz. Prototipatze laborategia produktu kontzeptuak gauzatzeko espazio bat da. Bertan, ideiak prototipo bihurtzen dira, eskuz edo 3D inpresoren bitartez. Beste laborategietan produktuak testatu egiten dira. Daukagu VR espazio bat, edo VR laborategi bat, eta bertan bideratzen ditugu bertako gailu desberdinak edo errekurso desberdinak erabiltzaile eta roboten arteko interakzioa neurtzeko. Eta zelabait, eremu imersioetan edo entorno digitaletan erabiltzailearen jarrera aztertzeko. Bestalde batetik daukagu Julapa ero interakzio laborategia, eta hemen egiten dituguna da test desberdinak. Zelabait ere, erabiltzaile batek edo pertsona batek zerbitzu eta produktuekin daukan jarrera aztertzeko. Laborategi hau 2 gelatan banatuta dago. Batean, bezeroak daude produktua probatzen, eta bestean, haien erreakzioak jasotzen dira kameren bidez. Produktuak probatzean dituzten emozioak ere neurtzen dituzten nolabait. Aldagai subjektiboak modu objektiboan jasotzeko tresnak dituzte. Hemen ikusten dugun EEG edo elektroencefalograma hau daukagu, da 12 sensoretako diadema bat, eta honek ahalbideratzen duzkuna da erantzune kognitiboa eta zelabait emozionala jasotzia. Beste alde batetik bai, dauzkagu begirada, erabiltzailearen begirada trakeatzeko hainbat gailu, eta zelabait ere, hori zeetarako da erabilgarria, ez? Produktu digitalen kasuan adibidez, erabiltzaile batek interfaze batekin daukan hartu eman hori aztertzeko. Begirada trakeatzeko Tobi Glasses hauek betorreko batzu die, eta honek ahalbideratzen duzkuna da kontekstu erreal baten erabiltzailearen begirada trakeatu eta identifikatzea bere pausuak zeintzu dien eta zelabait diseinuak behar dituen hobekuntzak identifikatzea. Ikasleak lanean ari dira enpresekin eta erakundeekin, gradu eta master amaierako proiektuak garatzen. Horietako batzuek produktuetan aplikatzera iritsiko dira. Adibidez, Koprezi enpresarekin aurrera daramaten proiektua, sukaldeko indukzio plaken gainekoa. Proiektuan helburuk bidea. Bat da Kopreziren indukzio plaken plataforman roadmap estrategikoa diseinatzea, eta bigarrena da Koprezin diseinu prozesu barrun pertsonengan zentratuako diseinua txertatzea. Bide horretan, gaur egungo produktua nola eraldatuko duten erabakitzen ari dira, hemendik 4-5 urtera izan nahi dutena lortzeko. Kontuan izan da, merkatuaren egoera, sektorearen tendentziak eta batez ere erabiltzaile ezberdinen beharrak. Ikusten nahi dira, erabiltzen nahi gehan diseinu erramintak eta teknika ezberdinak baliogarriak diela behaientzat eta behaien produktuk diseinatzeko, ez, eta etorkizunen bai aplikagarriak diela erraminta hauek. Beste proiektu batzuk etorkizun urrunago bati begira jarri dira. Foster Fundazioak bultzatuta, CAF enpresarekin egindako elkarlanak mugikortasun jasangarriaren bidean jarri ditu eta etorkizuneko trena proiektatu dute. Azertu genituen pixka tendentzik, teknologia eta hola, etorkizunea behira nola aurkituko genuen, eta behin hori ikusita planteatu genituen idea desberdinak, kontzeptuk, eta genituen hemen uniko beste pertsona askokin brainstorming saio eta ideia gehiago lortzeko, eta orduan bukaeran ingenuna izan zen kontzeptu batea iritsi eta hori garatu. Ideazio fase baten zu beti dauzkezu pila bat idea, baina gero hori benetan realista o erabilgarria izatea ez da hain erraza.
Mondragon Unibertsitateak beste hainbat proiektu gauzatu ditu beste eremu batzuetan. Esaterako, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin gerola beraikiz garatu dute. Lurraldeak etorkizunari begira dituen erronkei erantzunak bilatzeko, gazteriari eta belaunaldi artekotasunari dagokionez. Auzolan janari enpresarentzat app bat garatu dute, Decidere. Erabiltzaile gazteei zuzenduta dago eta helburua da ikastetxeetako jangeletan denek jan dezatela, bakoitzaren gustuak kontuan izan da. Gazteek ongi jateaz gain, janaririk ez alferrik galtzea lortzen da. Diseinu berrikuntza zentroaren ildoari jarraituz, proiektu guztiek jasangarritasuna dute ardatz, eta pertsonak dituzte erdigunean. Nola joan zara aste honetan lanera? Oinez, garraio publikoan, zeure autoa gidatzen? Eta nola imaginatzen duzu lanerako bide horixe bera, 20 urte barru? Gaur etorri naiz nire kotxean. Ni motorrean ibiltzen naiz. Gaur autobusez etorri naiz lanera, eta seguraski gure etorkizunean edo etxean egingo dugu lan, edo besterako erabatean ere etorriko gara bai. Eta hemendiko 20 urtetara, pentsatzen dut, enaitzela motorrean etorriko, eta esperantza dut, etorriko naizela orain bezain azkar, baina, beste nerea ez dan kotxe edo ibilgailu baten, eta beak emango naula, eta igual, seguruna gidaririk gabe, eta ni irakurtzen ni joan bitartean edo dena darakoa. Hemendiko 20 urtetara, suposatzen dut, etorriko naizela, nozbait eskatuko dut, kotxe bat egunero nire etxe parean egotea, eta egunero eukiko dut etorriko naiz kotxe horrekin, kotxeak jarrituko du bere bidea, eta nik erabiliko dut ez dakit, transporte zerbitzu bezala, suposatzen dut. Ibilgailu pribatuan oinarritutako eredu batetik, non kotxe partikularrek okupatzen duten gure kaleetako espaziorik handiena, mugikortasuna zerbitzu gisa ulertzera. Paradigma aldaketa horretan teknologiak ekarpen handiak egin ditzake. Izan ere adituen arabera etorkizuneko mugikortasuna, kooperatiboa, konektatua eta autonomoa izango da. Mugikortasun kooperatiboa izan behar da eta konektatuta izan behar da, autonomoa izateko. Autonomoa zer den badakigu, ibilgailuak berak gidaririk gabe ibiliko diala. Konektatuta argi dago, izan behar dut moduren bat zerbitzu hori eskatzeko, eta alde batetik egongo da zerbitzu hori eskaintzeko konektatuta, eta bestalde egongo da konektatuta gainontzeko beste zerbitzuekin. Kooperatiboa zergatik da, inguruko kotxeekin konektatu ahal izate horrek, ahalbidetuko du erabakiak ez izateak ibilgailu batena bakarrik baizik eta denen artean hartutako erabakiak izatea. Zu baldin badakizu bestek esan dizutelako hemen ikaragarrizko atasko bat dagoela, nolabait kotxeek ere erabaki ahal izango dute denen artean ze egin behar duten ataskori desagertarazteko, ez? Ibilgailu guztiz autonomoak edo automatizazio maila handikoak, elkarrekin lan egiten dutenak eta bide sarearekin komunikatzen direnak trafikoa modu eraginkorrean antolatzeko. Abiadura konstantean, energia aurreztuz, zirkulatzen duten autoelektrikoak. Etorkizuneko mugikortasunak jasangarria izan behar du ezinbestean, ez bakarrik emisioei dagokienez, baita bizitzei dagokienez ere. Automatikoa izateak ekarriko du kotxe bera, bakar hori, ekologikoagoa izatea. Gu oso onak izan gaitezke gidatzen, baina ziur eduki kotxe autonomo batek hobeto egingo dula ekologia aldetik, hori seguru. Kooperatibo honek eta komunikazio guzti hauek zirkulazioa eraginkorra egingo dute eta hola ere buelta gutxiago egingo ditugu, ez? Badirudi, eta zenbakiek hala diote,
autonomiak laguntzen digula ibilgailu hauek seguruago izaten. Gaur egun manejatzen diren zenbakiak hala esaten dute. BRTA Aliantzako ikerketa zentroak dagoeneko ari dira beharrezko teknologiak garatzen, etorkizuneko mugikortasuna errealitate bihur dadin. Miramongo Parke Teknologikoan ohituta daude Bicomteken auto hau kaletik ikustera. Oharkabean igaroko litzateke, gainean bueltaka daraman sentsorearengatik izango espalitz. Lidar izena du eta inguruko oztopoak detektatzeko balio du. Radar batek bezala funtzionatzen du, baina irrati uinak bidali beharrean, laser izpiak emititzen ditu eta bueltatzeko behar duten denbora neurtuta distantziak kalkulatzen ditu. Horrela, autoaren inguruko 3D mapa bat osatzen du. Gero dauzka 4 kamera kanpora begira, irudiak lortzeko 360 graduetan, alde guztietara begira, eta gainera gero barreura begiratuz, dauzka beste hainbeste kamera, gidaria monitorizatzen dutenak, esaten dutenak zertan ari dan, edo nekatuta dagoen, edo dena delakoa, eta gainera dauzka ordenagailuak, GPUak, dago konektatuta, dago prest konektatzeko edozein azpiegiturarekin. Kanpora begiratzen duten sentsoreez aparte, barne detekzio sistema bat ere badu auto honek. Kopilotuaren eserlekuaren gainean dagoen kamera batek gidariaren mugimenduak zaintzen ditu haren arreta maila monitorizatzeko. Helburua da ziurtatzea gidaria adi eta gidatzeko prest dagoela, autoak modu autonomoa utzi eta kontrola gidariari itzuli behar dionean. Barruko eta kanpoko sentsoreek detektatzen dutena interpretatzea adimen artifizialaren lana da. Azken urteetan aurrerapen handiak egin dira arlo horretan. Orain dauden algoritmoek egiten dutena da ikasi aurreko esperientzietatik edo jendeak esan dio, beira, hemen irudi hauetan agertzen den hau kotxe bat da, edo bizikleta bat da, edo pertsona bat da zebrabidea zeharkatzen, ez? Eta duan horrelako milioika eredutatik ikasi egiten dute. Autoaren burmuina atzean dago maletategian. Sentsore guztiek bildutako informazioa, geokokapen sistemak ematen diona eta azpiegituratik alegia bidesaretik jasotzen duena, ordenagailu hauetan interpretatzen da erabaki egokiak hartzeko. Dauzkaguna da ordenagailu eta tarjeta grafiko oso potenteak hor jarrita, guzti honek momentuan funtziona dezan eta ez dadin gertatu pentsa segundu bat beharko balu pentsatzeko eta erabakitzeko parean daukana arriskutsua dela eta segundu horren bukaeran ja orduako harrapatua genuke, ez? Baliteke oraindik urte batzuk pasatzea, ibilgailu guztiz autonomoak gure kaleetatik ibiltzerako, baina gidariaren arreta eta nekea monitorizatzen duten sistemak behinepein, derrigorrezkoak izango dira 2025-etik aurrera ibilgailu berri guztietan. Ziurrenik garraio publikoa izango da, automatizazio sistema horiei etekina aterako dien lehena. Teknalian, hainbat proiektu landu dituzte gisa horretako teknologiak hirietako autobusetan txertatzeko. Malagan, automatizazio maila ezberdinak dituen 12 metroko autobus batek funtzionatu du 2 hilabetez. Integratu duguna da hori, autobusa lokalizatzeko sistema bat, inguruko obstakuluak edo inguruko elementuak detektatzeko lidar eta holako beste sensore batzuk, guzti hori integratzeko esan genezake inteligentzia eta karrilean mugitzeko, karrilean nola mugitu generatzeko trajektoria horien desarrollare guk egin dugu aurretik girituen teknologia batutan oinarrituta. Hemen ikus dezakegu autobusa modu autonomoan funtzionatzen Malagako portuan egindako proba batean. Sistemak ingurunea aztertzen du eta segurua dela pentsatzen badu, eskuak bolantetik kendu ditzakeela esaten dio gidariari. Beste proiektu honetan, Madrilgo udal garraio enpresarekin elkarlanean ari dira,
3 autobus elektrikok garaje barruan egiten dituzten maniobrak automatizatzeko. Segurtasuna hobetzea da helburua. Alde batetik egia da, dituen zenbakien arabera, gertatzen diren akzidenteen 20% kotxeratan gertatzen dela. Gure asmoa bai da, alde batetik hori saiestea, akzidente horien zenbakia o kantitatea gutxitzea, eta bestalde hor galtzen den, operazio horietan galtzen den denbora hori burriztea. Gure asmoa da, hori, gidaria iristea hasierako puntu batera, eta hortik aurrera sistema bakarrik gestionatzea aparkatzeko prozesu hori. Ibilbideak planifikatzen dituzten algoritmoak, ibilgailu autonomo txiki hauetan probatzen dira autobusetan txertatu aurretik. Datorren urtean, proiektu berri bati ekingo diote Zaragozan. Autobusak modu autonomoan ibiltzeaz gain, azpiegiturarekin komunikatuko dira semaforoen egoera jakiteko adibidez. Olatu berde izeneko algoritmoen bidez, autobusaren abiadura optimoa kalkulatu daiteke semaforo guztiak zabalik aurkitu ditzan. Agian mantsoago joan beharko da, baina gutxiagotan gelditu eta abiatu beharko denez, energia aurreztuko du. Eta nahi deguna da, gehien bat energia efizientzian ere hobetu. Traiektu guztia kontutan edukita, nahi deguna da, optimizatu nola izan behar duen autobus edo ibilgailu honen traiektoria energia aldetik eta semaforo horien geldiketa horiek minimizatzeko nola joan behar duen ibilgailuak analizatzea eta probatzea. Ibilgailuak azpiegiturarekin komunikatzeko gai izatea da mugikortasun konektatu kooperatibo eta autonomoaren gakoetako bat. CEITen aplikazio mugikor bat garatu dute gidariek haien nabigatzailean bertan jaso ditzaten bidesareak bidaltzen dituen oharrak. Ibilgailua bakoitzak duen ibilbidearen arabera, garrantzia duen gertaera irudikatu dezakegu, ez? Ohar jasoko dugu, 100 metrora akzidente bat daukazu, dañoa egongo da kilometro batera, ez? Nolabait gidariak erreakzionatzeko denbora izateko eta erabaki hobeak hartzeko informazio garrantzitsu hau edo baliozko informazio hau edukitzeko. CEITeko ikertzaileek plataforma batean biltzen dituzte Eusko Jaurlaritzaren trafiko alertak eta aplikazioaren bidez erabiltzaileei bidaltzen dizkiete. Beste proiektu batean, alderantzizko lana egin dute, Bizkaiko errepideen egoera monitorizatu dute. Bizkaibuseko autobusetan jarri genitun gailu batzuk, ibilgailuen abiadura jasotzeko, eta abiadura honek ematen digun informazioa nolabait jaso eta errepidean ataskoren bat badago jakinarazteko, ez? Informazio hori, gainerako trafiko alertekin batera, gidariei jakinarazten zaie honako hau bezalako balizak erabiliz. Horrelako antena txiki bat daramaten ibilgailuak balizaren ondotik pasatzean, alertak jasotzen dituzte eta gidarien mugikorrean ikusten dira. Mugikortasun kooperatibo, konektatu eta autonomoarentzat ezinbestekoa da komunikazioak bapatekoak izatea. 5G Euskadi proiektuaren barruan, CEITeko ikertzaileak debusekin elkarlanean ari dira Donostiako hiribusak 5G konexioa zornitzeko. Besteak beste, segurtasun kameren irudiak denbora errealean ikusi ahalko dituzte kontrolgunetik. Proiektu honetan Donostia garraio publikoko autobusetan 5G teknologia hornitzen ari da, autobusean montatuta dauden pertsonentzat, baita ere gidariantzat komunikazio hau nolabait seguruago egiten badu abiaduraren gatikan, ez? Komunikazioa daukan latentzia hau dela eta. Komunikazio sistemak hobetu eta estandarizatu, geokokapenaren doitasuna handitu edo adimen artifizialaren erabakia ahalmena bizkortu. Mugikortasun kooperatibo, konektatu eta autonomoak erronka teknologiko handiak ditu aurretik. Baina baditu bestelako erronkak ere.
Erronka ezberdin asko daude eta asko ez dira teknologikoak. Gaur egun adibidez, erronka oso garrantzitsu badago arlo legislatiboan. Azken finean guzti hau martxan jartzen bada, legeak zer esaten du. Gaur egun legeak berez ez du aukera ematen ibilgailu bat bere kabuz mugitzeko segun ze lekutan. Erronka sozial asko daude, ez? Mugikortasuna guztiontzako izateko, bai ekonomikoki ere eta baita jende helduago horretarako, ez, gizartean egongo den heldutasun honetarako ere iristeko eta kapazitate guztientzako ere teknologia hau nolabait prest egoteko. Zer gertatzen da? Agian gizartea oraindik ez dagoela prest horretarako eta teknologia iritsi arren, lortu behar du gizartea, konbentzitzea, esateko, hau da bidea, eta orduan, bai legeak, bai azpiegiturak, eta bar luze bat, kapaz izan behar dira gauza horiek bereganatzeko eta martxan jartzeko. Eta nik uste teknologikoki oraindik erronkak badaude, baina gizarteratze hori oraindik erronka handiagoa izango da. Erabiltzaileok ere ohitu egin beharko dugu, adituen arabera jasangarriago eta seguruago izango den modu berri horretan lanera joatera. Frenoek huts egin diote eta ezin da gelditu. Zer egin beharko luke kotxe autonomo honek? Ezinbestean hildako bat eragingo duela jakinik, nor salbatu beharko luke? Gizakia ala katua, agurea ala aurra. Halako egoerak planteatzen ditu atari honek. Ez da webgune soil bat, zientzialari batzuek garatutako esperimentu bat baizik. Etorkizunean makina adimendunek erabaki moralak hartu beharko dituztela aurreikusirik, ikerketaren helburua zen makinen portaerak idatu behar duten printzipio etikoei buruz gizarteak espero duena kuantifikatzea. Auto arrunt batean goazenean, gure erreflexuek erabakitzen dute halako egoera batean zer egin. Ibilgailu autonomoei berriz, zer irakatsiko diegu? Muturreko egoera horietan zer lehenetsi beharko lukete? 233 herrialdetako lagunek parte hartu zuten ikerketan eta 40 milioi erabaki jaso zituzten. Nature aldizkarian argitaratu zituzten emaitzak eta 3 ideia unibertsal detektatu zituzten. Animalia eta pertsona baten artean gizakia salbatzea da lehentasuna. Bi pertsonaren artean gazteenak bizirautea hobesten dugu. Eta zenbat eta hildako gutxiago eragin, hobe. Gainerakoan, kulturaren arabera lehentasunak desberdinak dira. Ikerketaren emaitzetan sakondu nahi baduzu, Naturen webgunean topatuko duzu artikulua. Eta dilema moral horien aurrean, zuk zer egingo zenukeen probatu nahi baduzu, moral matxinataria oraindik zabalik dago eta edonork parte hartezake. Egoera berriak ere diseinatu ahalko dituzu. Sartu eta probatu zure burua. Covidak eragindako etenaldiaren ondoren, Barakaldoko erakusketa zentrora itzuliko da aste honetan makina erremintaren 2 urtez behingo azoka, eta Teknopolisan izango da. Hainbat naziotako 1133 enpresek hartuko dute parte, ia 3.000 produktu ekarriko dituzte, eta guk haietako batzuk erakutsiko dizkizuegu. Bertakoak eta kanpokoak, aurreratuenak eta bitxienak, handienak eta ikusgarrienak, nola ez. Sektorea nola aldatzen ari den ezagutuko dugu ekoizleen eskutik, eta etorkizuneko erronkak zeintzuk diren galdetuko diegu. 4 urteko parentesiaren ondoren makina erremintaren 2 urtekoa bueltan da. Datorren astera arte, agur!